Mikrofonatik entzuko dena da, badura. Bai. Atzalde hon danoi, ongi etorri, plazer bada gaur berriz hitzaldi presentzialekin hasteko aukera edukitzea modu pixkat desberdina, baina ZTBko jardunaldixen barruan esan beharra dago bageunkala gure egutegi aurten 2020an egutegi apurtxoa moldatuta geneukan pentsaute itxia, baina, bueno, ditxosozko momorro honek aurten aurreikuspen guztiak zapustu ditzu, baina amaian hitzaldixakin aurrera itxe erabaki dugu eta gaur inauguratuko ditugu hemendik eta udazkenera bitarteko aldan einean, aldan normalidade gehixenakin aitzeko aukera eukiko ditugun ekintza guztiak, bai. Aurtengo 2020ko ZTBko jardunaldixak antolatzen hasi ginean urtea hasieran, nazioarteko egun desberdinak egoten diet, horretako basan landarien nazioarteko eguna, bai. Eta bera aukeratu genduan 2020ko ZTBko jardunaldixetako ardatz moduan erabiltzeko, bai. Eta horren arira, ideia desberdinak eta joan ziren sortzen, lantaldian, eta horretako bat izan zen, Amaia Arrantzen izena agertu zanean, bai. Amaia Arrantz tolosarra da, bera arkeobotanika da, historian lizentziatua, ondoren masterrain zeban kuaternarixoan inguruan, eta gero arkeobotanikako doktorautzetara zeban, bai. Berak Jordanian gidatutako, Jordaniako basamortu beltzian gidatutako ikerketa baten, eskerrik asko Amaia, Jordanian gidatutako ikerketa baten aurkikuntza batin zeben, bai? Eta eurak aurkitzu zeben ogixan arrastorik zaharrena, inoiz aurkitzu dan ogixan arrastorik zaharrena, bai? Eta aurkikuntza horrek, pusela baitz, ogixan inguruko uste guztiak bertan bera lagazitxuan, bai? Dan ikusten du gaur, gaztia da, baina asko da, ikusten duzuen moduan deuka kurrikulum poli bat, eta disfrutatzeko aukera eukiko dugu, online be ikusiko da beste errekide batzuk, baina gu presentzial garenak gozatu daigun, bai, daukagun aukeraz. Beste barik Amaia, eskerrik asko. Egoera arraro honetan debaita, egia esan asko eskertzea, ez? Esan dezun bezala, kanpoan debaita urte asko damakizkit, eta ikerlari bezala, azken finean, denok Euskal Herria itzuli nahi hortan ibiltzea eta aukera hau ez lehenik eta behin eskertu laboratori museoari aukera hau emateagatik eta hemen zuekin egoteagatik. Eta gaurko hitzaldiaren titula mentxe daukazue gure elikaduraren sustraiak, Ekialde Hurbileko ehiztari biltzaile eta lehen nekazarien elikagaiak eta pixkat helburua da ikustea nola gaur egun ez guk egunero gure mailan eta supermerkatuan ikusten ditugun produktu askoen jatorria beste toki batzuetatik datorrela ez, eta pixka bat gehien jaten ditugun zereal eta leguminatxo horien historia edo kontatzea. Bai, eta horien artean ogiaren historioa eta kontatuko dizuet pixka bat. Edukien artean, saiatu naiz pixka bat edukiak eta moldatzen eta 4-5 bat ideia planteatzen, lehen da biz egingo dut pixka bat hausnarketa txiki bat gure landare dietari buruz, zer jaten dugu, zer produktua jaten ditugun gaur egun. Gero, azalduko dizuet pixka bat nola ikertzen dugun dieta eta landare dieta arkeologian, eta nola ikertzen dugun gure arbasoek jaten zuten landare horien historia. Azalduko dizuet pixkanaka, esan dudan bezala, zerealak eta leguminatxoek izan duten bilakaera, noiz hasi zen gizakia lehen da bizi zerela jaten, nola etxekotu ziren eta hori dena. Eta pixka bat komentatuko dizuede baita nekazaritzaren sorrerak ez bakarrik Ekialde Hurbilean, baizik eta munduan zehar, beste puntu desberdinetan, ze eragina izan duen gure dietan, ez? Eta gaur egun jaten ditugun elikagaien inguruan. Orduan, hausnarketa pare bat gure dietari buruz, ez? Pentsatzen hasten geanen ze landare jaten ditugun, konturatu behar gara, landare atal desberdinak jaten ditugula, ez? Daudela haziak, adibidez garbantzuen kasuan hazia jaten dugu, hilarren kasuan ere hazia jaten dugu, arroza, berdin. Gero landaren
ostoak eta jaten ditugu, letxuak eta hori denak, sustraiak ere jaten ditugu, adibidez, azenarioa, eta kategoria ezberdinak, ez? Eta pentsa genezake gure dieta nahiko dibertsoa dela, ez? Azken finean supermerkatua jute genen, landare, mundu guztitako landareak dauzkau, ez? Orduan, nahiko dibertsoa dela. Gauza da, kontuatu behar deula, landare guztiabek etxekotutako espeziak diela. Bai, eta azken finean gizakiak oso landare murritz batzuk, eta murritz txiki bat etxekotu duela, ez? Jangarriak diren landareak milaka daude. Bai, orduan gure dieta arbasoenakin alderatuko bagenuke oso murritza da egia esan. Bai. Gero pentsatzen dugunean gure dietan eta naiz eta gu Euskal Herrian bizi nahiko dieta mediterraneoa daukau. Orduan, gure dieta banatu genezake alde batetik zerealetan, eta gero ikusiko dugu zer dien zerealak, zelandaren mota dien. Leguminatxoak ere jaten ditugu noski, eta ikusiko dugu ere zer diran leguminatxoak. Frutak eta frutu lehorrak ere jaten ditugu, naiz eta gure dieta ez da horietan oinarritzen gaur egun. Gero dauzkagu landare oleaginosoak edo, ez olioa edo koipeak ateratzeko erabiltzen ditugunak. Eta gero dago kategoria handi bat direla berdurak eta tuberkuloak. Bai, eta azken urtean oso interesgarria ikusten dola hasiera batean geneuzkan zerealak eta leguminatxoak piramidearen oinarrian, ez? Gure dietaren oinarri izango balira bezala, eta azkeneko urtetan egondan aldaketa bat, ez? Eta berdurak eta tuberkuloak jarri dira oinarri eta osasuntsuago izango balira bezala. Klaro, landare mota guzti hauen etxekotze prozesuak eta zergatik iritsi diren Euskal Herrira, hori kontatzea astebete edo hilabete bat beharko nuke. Orduan, erabaki zentratzea batez ere, leguminatxotan eta zerealetan, azken finean gehien jaten ditugunak eta igual informazio gehien dugun landare motak direlako, ez? Eta beraien historia oso ondo ikertu delako. Orduan, zerealak, zer dira zerealak? Zerealetaz hitz egiten dugunean, nahi poazea, familiari buruz hitz egiten, hau da, belarrak. Bai, zelaietan aurkitzen ditugun belarrak, familia berdinekoak dira. Orduan, familia handi honen barruan dauzkagu genero pilo bat, 800, eta horien artean edukiko genuke gariaren generoa, adibidez, edo oloaren generoa, eta gero genero horien barruan edukiko genituzke espezieak, eta horiek baita dauzkagu pila bat. Garien kasuan, gari espezie pilo bat dauzkagu, ez? Eta, guk egia esan gaur egun gehien jaten ditugunak, garia, garagarra, zekalea, oloa, horienak iristen dira Asiago mendebaldetik, ekialde hurbiletik, bai? Gero dauzkagu beste batzuk, Ameriketatik artoa noski iristen zaigula, Asiatik artatxikiak eta arroza iristen da, eta gero Afrikatik agian gutxiago ezagutzen dena sorgoa, bai? Eta hau denak dira zerealak, poazearen familiakoak. Eta gero dauzkau leguminatxoak. Bai, hau de baita da beste famili izugarria handia, genero pilo batekin, genero horien artean edukiko genuzke ilarrak adibidez, genero bat bezala, garbantzuak beste genero bat bezala, eta gero horien barruan 20.000 inguru espezie. Pilo bat, eta askok jangarriak. Guk zeintzu jaten ditugu, berriz Asiago mendebaldekoak, bertatik etorri zitzaizkigun espezieak, dilistak, garbantzuak, ilarrak, baba mingotxa, hori hiero esaten zaio erderaz, eta gero abak, bai? Eta gero Asiatik soja, gaur egun jaten duguna, nahiz eta asko animali janari bezala erabiltzen zen antzinean, eta Ameriketatik noski babarrunak, eta ni tolosarra izan da, bai, ilusioa egiten dit. Nola ikertzen dugu landare hauen ustiak eta antzinean? Bai, horretarako azken finean, genetikara joan gintezke, baina ni ez naiz genetista, orduan arkeologiara joango naiz, eta arkeologia hitz egiten dugunean, topiko piloa daude. Arkeologia segun zenei galdetzen diodan, eta gertatu zait, dinosauriekin erlazionatzen dute, edo Indiana Jones, bai, hori oso tipikoa izaten da, edo Tutankamonen Egiptoko ikerketa horiek, bai? Topiko asko daude horren artean. Pixka bat gehiago dakitenek, badakite arkeologia azken finean indusketetan oinarritzen dela,
Eta indusketa horietan aurkitzen ditugula aztarna pilo bat. Hemen ikusten ditugu animalien hezurrak, izakien hezurrak, suharriak, Euskal Herrian asko ikertzen direnak, zeramika, txamponak, metalezko objektuak. Hori da pixka bat arkeologia edo pentsatzen dugunean etortzen zaiguna burura, ez? Azken finean, arkeologian daude disiplina ikerlari desberdinak, zeinak horien ikerketatan espezializatzen diren. Gauza da, badagoela beste disiplina bat, eta gaixoa asko ezagutzen ez dena, eta da arkeobotanika. Arkeobotanikak azken finean aztarnategietan ez ditugu elementu horiek bakarrik aurkitzen, baizik eta landare aztarnak ere bai. Orduan, arkeobotanikaren helburua da pixka bat landaren eta gizakiaren arteko erlazioak ulertzea. Azken finean guk landareak ustiatuz landareak aldatzen ditugu, baino guk landareak jandez erabiltzen gu ere aldatzen gara eta gure gizartea ere aldatu izan da. Esan dudan bezala arkeobotanika igual ez da hainbeste ezagutzen. Ze pentsatzen da, landare aztarnak igual ez direla aurkitzen eta horrelako elementuak eta ez da asko garatu egia esan. Euskal Herrian izugarrizko zortea eduki dugu, ze 80. hamarkadan eta 2000. urtean batez ere Lidia Zapata Peña ikerlari izan genuen, bera Euskal Herriko Unibertsitaterako irakasle titularra egin zen 2000. urte inguruan, eta beak Inglaterran jaso zuen formakuntza, arkeobotanikan formakuntza, eta ekarri zuen disiplina hori Euskal Herrira. Orduan, berak ikertu ditu paleolito garaitik hasi eta erdi arora arteko aztarnategiak Euskal Herrian. Eta berari esker egia esan asko ikasi dugu, ez? Landareri buruz eta ustiapenai buruz Euskal Herrian. Pena da, pixka bat orain bere hutsunea bera duela 5 urte zendu zen eta bere hutsunea pixka bat berak irikitako ikerketa gaia edo jarraitzeko beharra dagoela, ez? Gaur egun. Zer ikertzen dugu? Esan dugu landare aztarnak daudela aztarnategi arkeologikoetan, baina landare aztarnak pilo bat, mota desberdinetakoak dauzkagu. Orduan, dauzkagu makroaztarnak, begiekin ikusten ditzazkegun aztarnak, adibidez haziak, fruituak, egurra, ikatza noski, eta gero tuberkuluak, errizoma, sustraiak, horrelako gauzak. Nahiz eta, azken horiek ez dira hainbeste ikertzen. Eta horiek izan dira tradizionalki ikasi ditugunak eta pixka bat antzinean erabiltzen ziren osagaiei buruz edo hitz egiten zigutenak. Gauza da, azkeneko 5-10 urteetan, nolabait konturatu garela, elikagai arrastoak dauzkagula. Hau da, prozesatutako elikagaiak, ogiaren kasua, adibidez. Eta hori da erreboluzio bat. Arkeologian barruan erreboluzio bat. Ze elikagai arrastoak ikertuz, badakizkigu osagaiak, baina baita kozinatzeko teknikak eta azkeneko produktuak. Orduan, irikitzen digu mundu bat, ez ikerketan. Eta, pixka bat, hortan gabiltza, pixka bat, horrelako ikerketak eta egiten eta disiplina garatzen. Eta gero dauzkagu mikroaztarnak, horiek ere aurkitzen ditugu aztarnak egiten, aztarnak txiki-txikiak dira, landareenak, polena agian ezagunena, eta gero dauzkagu fitolitoak, dira silizezko moldeak, landare zelulen moldeak, eta gero almidoiak. Eta normalen horiek aurkitzen dira tresnetan eta horrelakoetan. Landarekin erabilitako tresnetan, bertan itxatxita edo geratzen dira. Karo, arkeobotanika da, egia esan denbora eta patxadan hartzeko gauza, ze ikerketak oso poliki, oso mantxo egiten ditugu. Lehenengo gauza egiten duguna da, laginketa bat. Aztarnategietan sedimentua hartzen dugu, kasu honetan daukagu teilatu bat, eta bertan ikaztutako elementu beltzak ikusten ditugu, laginketa bat egiten dugu, sedimentua hartzen dugu bertatik. Eta hemen ikusten dugu pertsona bat sedimentuak eta neurtzen. Makroaztarren kasuan, erabiltzen dugu teknika bat, oso sofistikatua, eta dela flotazioaren teknika. Flotazioaren teknika hemen ikusten duzuen bezala oso sinplea da, ze daukagu urez betetako ontzi bat, eta ontzi horretan egiten duguna da sedimentua bota. Orduan zer gertatzen da?
pixutsuak diren elementuak bera egiten dutela, harriak, zeramikak eta horrelakoak bera egiten dute eta hemen sare txiki batean, barruan dagoen sare batean hartzen dira, eta gero harinak diren ikastutako elementu guztiek flotatu egiten dute, eta hemen, gaina punteroa ekarri dut, ezagit egiten duen, hemen beste maila txiki honetan edo sare txiki honetan jasotzen ditugu, hori da flotazioaren teknika. Eta, behin lagin horiek prozesatu eta ondoren, laborategira ekartzen ditugu, eta banan-bana identifikatu, hazi bakar guzti horiek, ikatz zati guzti horiek, mikroskopioak erabiliz, eta gero hemen ikusten dituzuen erreferentzia kolekzioak, landare modernuen erreferentzia kolekzioak. Hoi dena egin da gero datuak lortzen ditugu eta argitaratzen ditugu. Orduan, oso prozesu luzea. Esan dudan bezala, gaur erabakietz pixka zentratzea zereal eta leguminatxoetan, ze bestela gehiegi izango litzateke, eta pixkat da ideia jakitea ez, noiz hasten den gizakia horiek jaten eta zein den beraien bilakaera, ez? Nola etxekotzen diran eta nekazaritzaren sorrera guzti hori eta hori komentatzea. Noski nekazaritzaren sorreran, ez? Eta gai potolo bat izan da arkeologian, ez? Denak jakin izan nahi dugu noiz eta zergatik eta nola hasizten gizakia zerealak eta leguminatxoak landatzen. Eta beti esaten dut dagoela, kontatu digutela istorio bat, ez? Narratiba bat. Eta, azkeneko urteetan ikusiko dugun bezala narratiba horiek aldatzen doaz, ez? Non gertatu da nekazaritzaren sorrerarik zaharrena edo ekialde hurbilean aurkitzen dugu, eta ekialde hurbile igual ilgora emankorra edo sonatzen dizue, zonalde hau izango litzateke, hemen herrialdeak Jordania, Siria, Israel, Turkia, Iran, Irak, zonalde guzti hori izango litzateke, eta zonalde guzti hori izan zen, azken finean, garia, garagarra eta hori denak basatiak, zereal basati horiek bertan bizi zirelako. Europan ez zeuden. Europan beste landare batzu geneuzkan, baina horiek ez. Orduan, non, Hego-Asiago mendebaldean edo izan zen, noiz nekazaritza beti neolito garaiarekin asoziatu da, eta hau da, azken finean, esan izan da, gizakia denbora honetan sedentario egiten dela, ez? Eta, landare batzuk aukeratzen dituela eta etxekotzen dituela, ez? Eta nola, kontatu digute, izan zirela 3 zereal, eskaina eskanda dira gariak, gero garagarra, 3 zereal horiek, gero leguminatxoak 4, dilista, baba, mingotxa, garbantzu eta hierra, eta lioa. Kontatu digute gizakiak zereal edo landare horiek selekzionatu zituela etxekotzeko, intentzio horrekin. Eta, 80. hamarkadatik kontatu izan da Turkian, lehendabizi Turkian edo gertatu zala etxekotze prozesu hori, eta bertatik Europara, Txiprera, Levante hegoaldera, Iran, Irak ingurura edatu zela multzo hori, etxekotutako multzo hori. Oinarrian, eta nik uste dut hau pixka garrantzitsua da, esan digute etxekotze prozesua laborantza, zerealak landatzea, eta nekazaritza gauza bera direla. Sinonimok bezala erabiltzen ditugu, ez? Eta hori ez da horrela. Azkeneko urtetan, egia esan aurrerapen asko egin ditugu arkeobotanikan eta genetikan ere, eta guztiz bestelako istorio bat jarri dugu mahai gainean, eta istorioa kontatuko dizuet oraintxe bertan. Orduan, hemen daukagu David Harris, hau zen 80. hamarkadan Londreseko University College Londoneko katedradun handi horietako bat, eta planteatu zuen, zerealen, gaur egun jaten ditugu zereal eta leguminatxo horien nekazaritzaren prozesu hori 4 etapa edo 5 etapatan desberdintzea, ez? Eta lehenengo etapa, berak esaten zuen, lehenengo pausoa izan zela landare basatien ustiaketa, hau da, gaur egun jaten dituguen arbaso basati horien ustiaketa. Eta hori aurkitzen dugu paleolito garaian. Paleolitoa, hemen epipaleolitoa jarri dizuet, azken finean ekialde hurbilean 23.000-tik 11.600 urte inguruetara epipaleolitoa izena du.
ehiztari biltzaileak dira, eta garai honetan aurkitzen dugu landare basati horien lehen ustiaketa. Paleolito garaiarekin pixka bat erlazionatuta ez gu paleolitoa Euskal Herrian entzuten dugunean ehizarekin, animalien ustiaketarekin eta erlazionatzen dugu, ez? Azken finean, haragia izango balitz elikagairik garrantzitsuena. Eta, azkeneko urtetan berriz ere arkeobotanikari esker ikusten ari gea landarek izan zuten papera, ez? Paleolito garaian. Aztarnategi famatu bat paleolito garaikoa Ojalo bi da, Ojalo bi Israelen kokatutako aztarnategia, eta hau da Galileako itsasoan hemen ertzean kokatutako aztarnategi bat, oso famatua, oso ondo kontserbatu zelako. Bertan aurkitu ziren 8 bat etxola egurrezkoak, adarrekin eta hostoekin egindakoak, eta hemen dauzkazue belarrekin egindako ohe moduko bat. Eta, pentsatu behar dezu aztarnategi hau okupatu zela duela 23.000 urte, eta urak gora egin zuenean, urazpian gelditu zela. 80. hamarkada arte. Orduan, oso ondo kontserbatuta aurkitu zuten arkeologoek, kriston sortea. Eta hemen, Dolores Piperno arkeobotanikariak ikertu zuen hemen daukagun errota bat, eta bertan itxatxitako almidoiak aurkitu zituen. Eta almidoi horiek ziren garagarrarenak, garagar basatiarenak. Orduan, honek demostratzen zuen, zerealak ez zirela neolitoko gauza bat, baizik eta ehiztari biltzaileek jada duela 23.000 urte ustiatzen zituztela. Eta gainera azkeneko urtean, publikatu dute beste artikulu bat, esanez duela 23.000 urteia bulgur, ez dakit ezagutzen duzuten bulgurra, egia esan modan jarri da nahiko azkeneko urtetan, bulgurra da egositako aleak, egosita eta gero lehortuta eta txikituta, arroz moduan jaten duzu behin egosita. Eta horrelako elikagaiak jada duela 23.000 urte edo erabiltzen zituztela. Hau goi paleolitoa izango zen Euskal Herrian, kontemporanea edo. Eta gainera badakigu, zerealak bakarrik ez, baizik eta epipaleolito garai honetan, leguminatxoak ere jaten zituztela eta zehazki aba. Gaur egun jaten dugun abaren arbaso basatiak duela gutxienez 14.000 urte, jada jaten genituen, jaten zituzten Israeleko aztarnategi honetan, El Waden. Klaro, honek pixka bat talka egiten du oso modan jarrian zerbaitekin eta da paleodieta. Paleodieta da hemen autore honek Loren Cordain, bera nutrizionista da, eta jada 87an, ni jaio nintzen urtean, hasi zen paleodieta hitz egiten, eta gure arbasoek jaten zuten dieta zein osasuntxoa zen eta nola erabili beharko genukeen. Hau izan da fenomeno handi bat, batez ere Estatu Batuetan, negozio bilakatu dena. Oinarria zein da, gizakiak paleolito garaian jaten ziren haragi, fruitu, arrai eta berdurak jateko moldatuta gaudela genetikoki. Orduan, paleodietak esaten du, elikadura osasuntsu bat eduki nahi badeu, ez diteula ez zerealak, ez leguminatxoak eta ez esnekiak jan behar. Ze paleolito garaian ez omen ziren jaten. Orduan, nahi pixkat preokupatzen dit, azken finen paleodieta nutrizionista batek zabaltzen ari da, eta ez arkeologoek. Eta gainera paleolito garaiko dieta etzen bakarra. Israelen dieta bat izango genuke, Euskal Herrian beste bat, Eskandinavian beste bat, eta hala, ez? Arazoa da, paleodieta honekin azkenen produktu batzuk debekatzen joan direla, ez? Eta horien artean zerealak eta ogia, noski, eta leguminatxoak. Orduan, kontuz pixka bat horrelako narratibakin, azken finen, negozio bat eginda, ez? Erabiltzen duten marka paleo hori saltzeko, eta pixka bat desinformatzeko ere, tamalez. Orduan, lehenengo pauso hori ikusi dugu landare basatien ustiaketa, eta bigarrengo pausoa da garrantzitsuena. Ze gizakia pasako da, naturan daon hori
ustiatzetik landatzera, bai, produzitzea zerbait, bai. Gauza da, lehenengo laborantza hori landare basatiekin egiten zela. Bai, ez dira etxekotutako landareak, basatiak dira, hori morfologikoki basatiak dira. Eta beti galdera potoloena edo izan da, noiz erabakitzen duen gizakiak landatzen hastea, ez? Eta zerk bultzatzen duen, ze egia esan landatzeak izugarrizko lana dakarki, orduan zerk bultzatzen duen hori egitera. Laborantza hori planteatu izan da paleolito garairako. Bai, ez neolito garairako, baizik eta lehenago. Eta zehazki natufiar garairako. Natufiarra dira ehiztari-biltzaile oso sofistikatuak eta oso interesgarriak. Eta, bizi ziren gutxi gorabehera duela 15.000–11.600 urte. Ekaingo kobak gutxi gorabehera kontemporaneo edo izango litzateke. Natufiarrak dira ehiztari-biltzaileak sedentario bilakatzen direnak. Hau da, sedentarizazio prozesu hori, hau da, gizakia toki berean denbora pasatzeko zea hori, ez da neolito garaiko gauza bat, baizik eta ehiztari-biltzaileak jada duela 15.000 urte sedentario ziren. Eta horren frogare ikusten dugu etxoletan eta harrizko elementuak, harrizko etxeak egiten zituzten eta izugarrizko esfortzua jartzen zuten etxe horiek eraikitzen. Natufiarrak dira oso famatuak arkeologen artean ze oso gauza politxak dituzte. Artearen ikuspegitik figurilla pilo bat egiten dituzte, animalien irudiak, dekorazioak, oilareak, irudi abstraktoak, harrizko gauza elementu pilo bat. Gero hilobiak ere oso ikusgarriak dira. Hemen daukagu adibidez garezur bat maskorrekin, dekorazio batekin. Eta hemen, ez dakitik ondo ikusten dezuen, baina hemen daukagu xaman bat, edo xamana bezala interpretatu den hilobi bat. Aztarnategia da Israeleko Ilazontaxti, eta da emakume bat, duela 12.000–13.000 urtekoa, 55 urte ingurukoa, eta ikusten duzu eta dauzka animali elementu pilo bat, 50 dordoka oskol, arrano baten hegoa, zezenaren buztana, basurden hankak, eta horrelako elementu izugarriak. Gero oso famatuak dira, zehazten dira produzitzen almerizeak eta errotak, elikagaiak produzitzeko edo prozesatzeko. Eta badakigu, hau egitai bat da, egitaiak sortzen dituzte. Hemen suharrizko pieza txiki batzuekin, egitaiak sortzen dituzte, eta egitaiak beti ere zerealekin eta erlazionatu izan dira. Egon dira bi hipotesi nagusi edo azaltzeko edo sugeritzen zutenak azken finean natufiarrak zergatik ari ziren landatzen. Ez dakigu oraindik landatzen zuten, baina hau pixka bat da ze planteatu den. Arrazoiak, alde batetik aldaketa klimatikoak eragindako kalteak, eta gero faktore kulturalak edo prestigioa eta horrelako gauzak. Aldaketa klimatikoen artean, esan beharra dago natufiarrak bizi zirenean duela 12.000–13.000 urte gutxi gorabehera, Drias gaztea zegoela, Eta hau da, aldaketa klimatiko bat nahiko potentea, ekartzen duena hotza eta lehortea, Orduan, adibidez, ikerlari honek Gordon Hillman oso arkebotanikari famatuak planteatu zuen, hemen daukazuna aztarnategi honetan, Abureira, bertan natufiarrak zekalea landatzen hasi zirela. Berak esate zuen, hemen daukagu distribuzioa, zerealen distribuzioa normala ez, hemengo biztanleek zerealak jaso zitzazketela denbora batean, baina Drias gaztea etortzen denean, distribuzio hori egiten da txikitu. Eta horren ondorioz, hemengo biztanleek ez dute akzesoa zerealei, eta horregatik hasten dira landatzen. Hori izan da, orain arte planteatu den hipotesirik landuenetarikoa. Ikerlari guztiek hori sinisten zuten. Gaur egun pixka bat alde batera gelditu da. Eta gaur egun ikerlari honen tesiak edo pixka bat jarri dira mai gainean. Hau da, Brian Hayden, ikerlari antropologoa da bera, Simon Fraser Unibertsitatekoa, eta berak planteatzen du, eta oso kuriosoa da, baina arrazoia dauka zentzu batzutan,
Berak esaten du, lehen etxekotzen diren zerealak, ez? Zirela luxuzko produktuak egiteko osagaiak, adibidez, ogia egiteko edo garagardoa egiteko, eta horiek gero eta gehiago produzitzeko beharrak, hau da, prestigioak eta ospeak eta festa handiak egiteko behar horrek motibatu zuela laborantza. Bai? Hori planteatu du, ez dakit 20 bat edo urte damakizki tesi horrekin ez, berak esaten du natufiarrek ogia jaten zutela, garagardoa edaten zutela, festak egiten zituztela, eta oso kritikatua izan da. Ze bera antropologoa eta arkeologoak esaten zuten bai, baina ez daukazu evidentziarik. Ez daukazu ogiaren arrastorik, ez daukazu garagardoaren arrastorik, haizea planteatzen hipotesiak, baino ez dakigu, ez? Klaro, gauzak aldatu dira azkeneko urteetan, bai. Eta aldatu dira, pixkat guk egindako ikerketen harira, ez? Gu 2012 urtetik hasi gara, hasi ginen hemen Jordanian lan egiten, Xubeika bat aztarnategian eta horri inguruan dauden beste aztarnategietan. Zonaldea pixka bat ezagutzeko, Jordania, ez dakit ikusten dezuten, baina Jordania iparralden eta ekialden gaude, eta hau da desertu beltza. Bai, sumendiez inguratuta dago eta dena arroka beltzez basaltoz. Eta, gaur egun egia esan hor bizitzea ia ezinezkoa da, baina badakigu antzinean berdea zela, ez? Eta berdea, gaur egun batzutan ikusten dugu berdea hori egiten duenean. Aztarnategia oso ikusgarria da, ze oso ondo kontserbatuta dago, hemen ikusten duzu erdian struktura nagusia, bai, harrizkoa, basaltuz egineakoa, eta erdian ikusten duzu sutondo bat. Bai, sutondo horiek utzi ziren in situ. Natufiarrek erabili zituzten, egin zuten egin beharrekoa, kozinatu zituzten janari pilo bat, eta joan ziren. Eta utzi ziguten hori dena guretzako festin bat emateko. Egia esan industria hori izan zen izugarrizko plazerra. Eta bertan aurkitu genituen elikagai arrastoak, bai, hasiera baten ez genekiela ez da zertzen, ez elikagai esan dugu, baina zer da hau ez, dena amorfoa. Eta, horiek ikertu genituen gutxi gorabehera 50 bat, ez asko, eta horietatik erdiak zeukaten ogiaren struktura porotsu denak ezagutzen dugun hori. Bai, orduan, hau izugarrizko bomba edo izan zen, ze azken finean, esaten ziguten alde batetik ogia egiten ari zirela, zerealekin, zereal basatiekin, gariarekin, garagarrarekin, oloarekin, eta gero txufaren familiko beste landare batekin, tuberkulo batzuekin. Eta hau nolabait Brian Haydenentzako eta berarekin hitz egiten egon nintzen ere izan zen, hei, bes nik esaten duena, ez? Azkenen igual arrazoia daukat. Honek demostratzen zuen ogia etzela nekazaritzaren produktu bat, ez? Beti ogia etxekotzearekin eta horrekin erlazionatutakoa. Baizik eta iaia 5.000 urte lehenago, jada ehiztari biltzaileek egiten zutela ogia, bai? Eta badaude, hementxe jarriko dut, badaude, nik pentsatzen dut ogia atzerago ere eramango degula, hurrengo urteetan. Azkeneko ikerketen arabera, natufiar garaian garagardoak edo fermentatutako edariak kontsumitzen zituztela edo jakiten ari gara, eta pixka bat orain gelditzen zaigun galdera da jakitea zer erlazio da honez. Haydenek esaten zuen erlazio hori dago ogiaren artean eta nekazaritzaren artean ogiak motibatu gintuen zerealak landatzea. Hortxe gaude, gauza arazoa da hemen 5.000 urteko hutsune badaukaula. Bai, eta ez dakigula ogiak nola evoluzionatzen duen, orduan pixka bat hortxe gaude, ez jakinean, momentu honetan ez jakinean, baina galdera interesgarriekin behintzat etorkizunerako. Komendatzen egien bigarrengo pauso horretan, laborantzako pauso horretan gauden, esan dudan bezala ez gaude ziur natufiarrek laborantzan ari ziren edo ez, baina badakigu neolito garaian duela 11.600 urte edo zerealak eta landatzen daudela jendea, ez? Neolito garaian. Hau da, neolito garaia gaina ekialde hurbilean oso interesgarria da, ze ez dauka zeramika. Zeramika da gero garatzen den teknologia bat. Orduan, garai honetan dauzkagu lehenengo herrixkak, 300 biztanlekoak,
ikusten duzu estrukturak eta aldatzen direla, forma borobiletatik karratuetara pasatzen gara, biltegiak eraikitzen dira garai honetan, sofistikazioa o konplexutasuna handitzen da azken finean, dauzkagu horrelako aztarnategiak. Gobekli Tepe adibidez Turkian, hau gizadiaren lehen santutegia bezala edo kontsideratzen da, izugarrizko aztarnategia handia, harri hauek bat, 6-10-20 tonako harriak mugitzen zituzten, eta izugarrizko aldaketa ikusten dugu, eta horregatik hasten gara neolitoaz hitz egiten, ez? Garai honetan ikusten dugu, hemen mapa bat egun beharko luke, baina ez dago, sentitzezak ze pasako zen PowerPointaren asuntoa. Gauza da, bai iparraldean, lebantean eta hegoaldean ikusten dugula laborantza hori, eta beste ilgora emankorreko zonetan ez dagoela, ez? Oraindik oso, jarduera etzen oso komuna, ez? Etzen asko egiten. Hemen hori da, etxekotzea. Esaten una honek de faiatu behar duen. Hirugarrengo pausoa da etxekotzea, eta etxekotzea da aldaketa genetiko bat, bai? Eta etxekotzea da laborantza honen ondorio bat. Bai, azken finean landareak egiten dira ohitu, bai, laborantza horretara, eta aldaketa genetikoak eta morfologikoak pairatzen dituzte, bai? Baina oso gauza desberdinak dira. Orduan, etxekotze hori ikusten dugu jada finkatuta duela 10.000 zazpiren urte. Bai, hemen leguminatxoak eta zerealak ja espezie berriak aurkitzen ditugu. Desberdintasun nagusia zein da? Zer da etxekotzea eta zer da basatia edo etxekotua o zer da? Zerealen kasuan, etxekotzeak egiten du zereala erreproduzitzeko arazoak edukitzea. Bai, etxekotzeak hori sortzen du landarean. Orduan, basatietan zer gertatzen da? Basatietan dauzkagu, hemen daukagu galburu bat, hemen galburu osoa, eta hemen dauzkagu espikulak, bai? Galburu batean espikula pilo bat dauzkagu. Orduan, landarea heltzen denean, ez? Espikula horiek lurrera erortzen dira. Bai, eta orduan barruan dagoen aleak hurrengo urtean, jada lurrean dagoenean, landare berri bat sortuko du, ez? Orduan, hori gertatzeko, hemen zati honetan, hemen espikularen zati honetan, errakia esaten zaio, errakiak hauskorrak izan behar dute. Bai, espikulak erortzeko hauskorrak izan behar dute, fragilak. Eta horregatik landarea erreproduzitzen da. Etxekotuen kasuan, hemen daukagu galburua, jada heldua, eta ikusten duzuen bezala espikula guztiak oraindik itxatxita daude. Bai, espikulak jada ez dira lurrera erortzen. Landareak nolabait badaki gizaki etorriko dela, landatuko dituela, eta berak ez duela jada ezer egin behar, ez? Orduan, aldaketa genetiko bat dago, eta horren ondorioz, errakiak zurrunak bilakatzen dira. Bai, beste morfologia bat aurkitzen dugu. Orduan, guretzako, eta tonteria badari ere, arkeobotanikan egoten gara, txoro bat bezala, erraki guzti madarikatu hauen bila, jakiteko landare basati edo etxekotuekin ari garen lanean. Bai, ze bestela ez daukagu aukerarik hori jakiteko. Bai, eta hemen dauzkazu errakiak. Hau izaten da guretzako erlikia bat. Saiatzen gara hauek bilatzen. Orduan, erraki hauek edo mutante hauek hasten dira portzentaietan pixkanaka hasten. Hau ez da prozesu bat oso luzea, milaka urtez. Hemen daukagu diagrama bat, eta moren ikusten dugu etxekotutako landareak pixkanaka goraka dijoaztela. Baina hau da 1500 urte, edo 1000 urte gutxi gora bera. Bai, oso motel joaten dira. Eta kasu honetan, leguminatxoen kasuan, kontemporaneon, beste aztarnategi batzuetan aurkitzen ditugu eredu etxekotuak ere bai. Bai, kasu honetan etxekotze prozesuaren ezaugarria pixka bat desberdinak dira eta pixka bat zailago izaten da guretzako leguminatxoen etxekotzea demostratzea, baina bai, kasu honetan, Valentina Karakutak eta bere taldeak abaren etxekotzea eta demostratu izan du Israelen data hauen artean. Behin landare etxekotuak ditugunean, bai, pixkanaka portzentaiek goraka dijoaztenean, hasi gaitezke hitz egiten jada nekazaritzaz.
bai, eta nekazaritza izango litzateke sistema ekonomiko bat, bai, gizakiak beraien ekonomia eta dieta oinarritzen du etxekotutako landareetan, espezie berri hauetan, bai, eta hori gutxi gora bera gertatzen da duela 10.000 urte, ekialde hurbilean, bai, eta jada garai honetan, neolito garaian, Xatalhuyuk izango litzateke aztarnategirik famatuena edo hemen herriak handiak dira, Ibarra bezala 3.000 biztanle, oso herri handiak dira, arkitekturaren aldetik ikusi ditzazkezu, oso komplexuak, biltegiak, santutegiak, animalientzako zonak, kasu honetan oso kuriosoa da, teiatuak erabiltzen zituztela jarduera ekonomikoak egiteko, obsidianaren lantegiak eta hola aurkitu zituzten. Gero, hilobietan ere konplexutasuna handitzen doa. Dauzkagu adibidez garezurraren kultoa. Garezurrak hartzen zituzten hilobietatik eta maskarak jartzen zizkieten, apaintzen zituzten. Eta gero hilobietan normalen etxeazpien izaten ziren, eta hau da adibide bat Eufrates ibai ertzean dagoen aztarnategi batekoa, Bartzelonako ikerlari batzuek ikertu zutena, Tel Halula, eta kasu honetan ikusten duzu eserita eta lotuta, eta izugarrizko simbolismo, esaten da erlijioaren sorrera gertatzen dela garai honetan. Gero material trukaketak ikusten ditugu, iparraldetik hegoaldera, hegoaldetik iparraldera, obsidiana, maskorrak eta elementu pilo bat, eta gero noski igitaiak, hau igitai bat da, horrelako nekazaritzarekin erlazionatutako tresna pilo bat aurkitzen ditugu aztarnategietan. Hau da garaia de baita animalien etxekotzea ikusten duguna, bai? Animalien etxekotzea, manejua edo animali basatiena ikusiko genuke duela 11.000 urte edo, baino espezie morfologikoki etxekotuak, lehenengo ahuntzak eta ardiak duela 10.000 urte aurkitzen ditugu. Gero basurdeak txerria bilagatzen dena ere aurkitzen dugu garai honetan, eta gero azkenik behia, bai? Eta kontestu honetan, aurkitzen ditugu gaur egun guk garia jaten dugunean, espezie hori, ogi garia, edo pasta jaten dugunean, pasta garia, espezie horiek orain sortzen dira, bai, duela 10.000 urte. Eta, hemen ikusten duzue eskanda gari basatia, hemen daukagu etxekotutakoa, eta gero pasta garia eta ogi garia izango lirateke hibrido batzuk. Eta hauen gurasoak, dira alde batetik etxekotutako espezieak, eskanda, kasu honetan, eta gero Aegilops dala beste poazen genero bat, eta da animaliek jaten duten landare bat, belar bat. Eta egiten dira hibridatu gari bat eta belar hori, eta ematen digute gaur egun jaten dugun ogi garia eta pasta garia, ez? Eta hemen ikusten duzu pixka bat, aleen bilakaera ez tamainan ere gaur egun jaten ditugunak noski oso handiak dira, eta gainera guk jaten ditugun pasta garia, ogi gari horiek prozesatzeko eta askoz ere errexagoak dira. Bai, zereal biluziak dira eta hola eginda, da aleak kanpora ateratzen dira eta askoz errexagoa da. Bai, eskanda basatia prozesatzen saiatu izan naiz ni eta tela. Osea, denbora asko pasatzen duzu, gaina aleak txiki-txikiak dira eta pazientzia asko eduki behar da, egia esan. Eta azkeneko pausoa edo izango litzateke edapena, bai, nekazaritzaren edapena. Eta edapen hori gertatzen da, edapenak gauzen mugimendua gertatzen da fase desberdinetan. Badakigu adibidez, ehiztari biltzaileak natufiar garaian, gutxi gora bera, Txiprera bidaiatzen dutela eta Txipren animaliak sartzen dituztela. Bai? Badakigu ere, txekotze prozesu honetan ere, Txipren landareak eramaten direla, Irakera ere landareak mugitzen hasten direla, baina egia esan, 10.000-tik aurrera edo, hasten daia Greziara, nekazaritzara, Greziara eta edatzen, ez? Hemen daukagu mapa bat. Eta mapa honetan gorriz, ikusten dugu, laborantza, nekazaritzaren sorrera hori, hemen ekialde hurbilean nola hasten dan, eta gero, pixkanaka hemen Greziara edatzen da, eta gero hartzen ditu bi bide.
alde batetik Mediterraneo alde honetatik Italiara joango da, Sizilia eta Irlauetara, eta beste alde batetik joango da Alemania ingurura. Bai? Eta guk Euskal Herrian aurkitzen dugu nekazaritzaren lehen zantzuak duela 7.000 urte gutxi gora bera. Bai? Hasi zaitez 11.000-tik 7.000-ara zebidai luzea daukagun hor. Bai? Orduan, orokorren eta hau da pixka bat, esan dudan guztia edo kondentsatzeko, pentsatzen dugunean noiz hasten da nekazaritza eta, pentsatu, akaso epipaleolito garaira edo jo beharko genukela, eztaribiltzaileek egiten zuten gauz asko garrantzizkoak izan zirelako, etzen izan gizakiaren nahi bat etxekotzea, baizik eta gizakia eta naturaren arteko hartu eman bat izan zen, ez? Nekazariak, azken finean aldatzen joaten da, gizakia aldatzen joaten da, eta landareak ere aldatzen joaten dira morfologikoki, eta oso prozesu motela izan zen. Non etzen Turkian besterik izan, baizik eta garapena lurralde desberdinan ematen da, tokian tokiko landareak etxekotzen dira, eta hau bai da garrantzitsua. Laborantza, etxekotzea eta nekazaritza, horiek oso desberdinak dira, bai, eta horiek bai desberdindu barritaula. Eta hau azkeneko pixkat labur esateko nekazaritzaren sorrerak ze aldaketak eragin ditu. Azken finean nekazaritza munduko toki askotan eman da, ez? Hemen daukagun mapa bat, munduko mapa bat, eta hau dena dira latinez etxekotzen diren landare nagusiak, bai? Hemen daukagu Ameriketan, eta Ameriketan aurkitzen dugu artoa, piperrak, kalabaza, gero daukagu hemen babarrunak, patata eta batata, yuka, eta hau da ñamea, Dioskorea. Eta prozesu hau, etxekotze prozesua ematen da pixka berandu duela 9.000 urte. Eta badaukagu evidentzia, adibidez, kalabazak eta segitxun etxekotzen hasten dira, bai, eta artoa ere nahiko azkar. Gero daukagu beste zonalde bat munduan oso gutxi ezagutzen dana, baina baita nekazaritza asko oso azkar edatzen dana edo, eta hori da Papua Ginea Berria. Bai, eta bertan daukagu platanoaren etxekotzea, azukrekainaren etxekotzea, gero daukagu taroa, hau da tuberkulo bat, eta ñamea, beste tuberkulo bat. Gero hemen Asian noski daukagu soja, artatxikia, arroza, eta hemen Indian mungo, babarrun bat bezala. Eta Afrikan daukagu sorgoa, hemen sorgoa, eta artatxikia, perla, mijo esaten zaiona. Orduan, zuek imaginatu, etxekotze prozesu guztiak guk ikusi diteu zereal eta leguminatxoenak, imaginatu landare guzti hauen etxekotze prozesuak ze komplexuak izan ziren, eta ze gutxi dakigun egia esan. Oso kuriosoa da baita ikustea, guk ekialde hurbilean hemen ikusi dugu lehenengo eztaribiltzaileak sedentario bilakatzen direla, gero laborantza bat daukagula, landare basatiena, gero abeltzantza eta nekazaritzaia batera ematen direla, eta bukaeran zeramika, bai, teknologia berria. Aldiz, Afrikara joaten baldin bagara, lehenengo Afrikan zeramika sortu zen, duela 10.000 urte. Gero, abeltzainak ziren. Eta abeltzantza izango da Afrikan, zonanetan bentsat, jarduera nagusia, bai? Gero, hasten dira landatzen eta sedentarizatzen, eta nekazaritza bukaeran sortzen da, bai? Indianera antzeko garapen bat, ikusten duzuen bezala. Gero, Ganges inguruan arrozarekin, hemen daukagu zeramika lehenengo berriro, laborantza, nahiko luzea, eta gero sedentarizazioa, nekazaritza eta abeltzantza bukaeran. Eta gero hemen Txinan oso kuriosoa da, eta Japonen ere zeramikak dauzkagu iaia 20.000 urte, duela 20.000 urteko zeramikak, eztaribiltzaileak egindakoak. Eta hemen, hasten dira landatzen, sedentario izan baino lehenago, eta gero animaliak etxekotzen dituzte, eta nekazaritza garatzen da. Orduan, prozesuak oso komplexuak dira munduan zehar, eta oso bide desberdinak izan ditu nekazaritzak. Esan dugu zentro desberdina daudela, etxekotze zentro desberdinak, Ameriketan eta Afrikan eta bar. Eta zentro horietatik Euskal Herrira produktu asko etortzen dira, bai? Eta hemen dauzkazue zereal eta leguminatxo nagusien
edapena zen izan den, eta nagusiki desberdindu daitezke 3 momentu potolo, bai? Lehenengo momentua izango da, duela 7.000 urte, neolito garaian, etortzen zaizkigun garia, garagarra, dilistak, ilarrak eta landare horiekin, ekialde hurbiletik. Bigarrengo momentua izango da, brontze aroan, gutxi gora bera duela 4.000 urte, hemen etorriko zaizkigu Asiatik artatxikiak. Eta artatxiki Euskal Herrian asko landatutako landarea izan da, erdi arora arte, artatxikiak laborantzan asko, nekazariek asko landatzen zituzten. Eta 3. momentua edo izango litzateke aro modernoan, jada 15. mendetik 18. mendera, Ameriketatik artoa, babarrunak, gero sorgoa, Afrikatik, eta Asiatik arroza eta soja sartzen zaizkigu. Pentsatu behar dezue, elementuak sartzen direnean, ez da bapatean jada jendea arroza jaten hasten, bai edo soja jaten hasten. Prozesuek oso motelak die. Eta askotan igual landare hauek erabiltzen dire, artoa eta horrelako produktuak edo gero txokolatearekin gertatzen dena, elitek kontsumitzen dituztela, eta gero pixkanaka gure mailako gizarteari edo iristen zaizkiela, baina hau 100 urteko prozesuak izan die, ez? Arroz azkenen gaur egun asko jaten dugu, baina duela 1 urte ezain beste. Bai. Eta, etorkizunerako erronka pilo bat dauzkau ze, beste landare moten ikerketa falta zaigu, zerealak, leguminatxoak nahiko ondo dauzkagu kontrolatuta, baina, adibidez, basogintza, frutarbolak, frutarbolen etxekotzea iaia ez dugu ezagutzen. Badakigu Asiatik melokotoiak eta gauza guztiak etortzen zaizkigula, baina oso gutxi ezagutzen da. Gero tuberkuluei, horien etxekotze prozesuak eta oso konplexuak dira, gutxi ikertu da eta ez dakigu asko. Berdurak, hostoak, zurtoinak, horrelako elementuak aztarnategietan ez dira aurkitzen. Orduan arazo bat daukagu hor, eta gero, eta hau bai ematen dit pena pixkat, ze landare basati pilo bat dauzkagu, jangarriak Euskal Herrian de, poligonaceak, brasikacea mostazaren familiakoak, kenopodiaceak, gauza pilo bat dauzkagu eta azken finen betikoa jaten dugu, ez? Eta igual mendira joaten bali magara, landare basati pilo bat jan alko genituzke, ez? Eta, landare basatien balorea edo garrantzia jarri behar dugu mai gainean. Eta, hau bukatzeko, norbaitek gehiago edo jakin nahiko balu, jakin Atapurka Fundazioak Origen izenako kuaderno batzuk argitaratzen ari dela, jada uste 14 bat edo argitaratu dituzte gai desberdinekin, bai? Hau da, artearen, arkeologiako ikerlariok idatzi ditugu, adibidez artekoa, kanibalismoaren inguruan, drogen inguruan, suaren sorrera, eiza, klima aldaketa. Orduan, nik uste eta aukera hon badala, azken finean ikerlari bezala egia esfortzu txiki bat edo egiten gure ikerketak eta gizartaratzeko eta oso erreix irakurtzekoak dira eta informazio iturri onak nik usteet. Eta, nekazaritzaren kuadernotxoa ere hortxe joango da. Eta hori da, esatekoa neukana, mila esker. Nik uste dut oso interesgarria izan dela, ezta? Eta, aprobetxatu dezakegu, daukagula, galderaren bat edo baldin baduzue, bentxe. Igual Ainoak grabatzen dugunez, igual pasatzen duzu, edo bate, zuzten badutu niko duke, edo... Nule? Oso interesgarria egia esan, askotan, dieten mundu honetan, hainbeste gauza entzuten dira osasuntsu eta nik uste dut hori da, beti esaten duguna, zientziaren, gizarteratze eta ekarpen horiek edatu behar dirala eta pixka ulertu zer da jaten duguna, eta benetan kriterio garbi batzukin, galera bat. Bai. Ez dakit ez baina
Ogien kasuan, zuk esan zena, nola aurkitzen da? Fosilizauta, ze gorputzekin agertzen da ogia? Bai, ogiari aplikatu diokeu, baina beste landarei makroaztarnai edo aziei eta horiei de bai. Daude, era desberdinak kontserbatzeko, baino arruntena edo da ikaztuta. Bai, ikaztuta aurkitzen ditugu aziak, ikatzak, elikagai arrastoak. Gero, klaro, Egipton lan egiten baldin baduzu, lehortuta aurkituko dituzu eta kriston sortea da hori. Bai, edo, ez dakit, Rusian lan egiten baldin baduzu, izoztutako landareak kontserbatzen dira. Bai, baina normalean Euskal Herrian eta toki gehienetan ikaztuta. Ikatz, suarekin kontaktu horrek ikatz bihurtzen ditu eta horrek ahalbidetzen du beraien kontserbazioa. Bai. Asko eman diguzula eta orain beti gertatzen dara hitzaldietan, orain hausnartu eta seguraski bihar galderak sortzen direla eta baina bertan zaude Tolosan oraingoz, oseak bai, grabatuta gelditzen da eta beste bati, bai, hori da. Koronavirusaren alde positibo hori da, grabatzea derrigortuta gaude orain, eta gaur etorri ahal izan ez dutenek ikusteko aukera edukiko dute. Eta laboratoriun hortarako dago, pixka holako, privilegioak eta egoerak aprobetxatzeko, eta eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, eta tortzeagatik bai. Ez dakit ez da. Ni garagardari bueltan nabide baina nik ez ditu nego nintzen Turkian esaten zidaten. Hori guk, ze zerbeza hona daukazu, guk asmauden eta nik eskarkintasunien ez nek izan garagarra eta hortiz etorren baina. Nola dakizue eitin zutela garagardoa, oza? Da, galdera hona da, eta ez pentsa, adibidez, Egipton nahiko horretxa da, ze Egipton, irudiak dauzkazu, ez? Eta orduan, bai. Baina lehenago? Lehenago teknika desberdina daude eta gaina uain azkeneko hilabetetan argitaratu da beste artikulu bat horren harira, ez? Zerbeza eta fermentazio hori identifikatzeko. Daude bi aukera. Bat, leheno komentatu dudan, atzera joan barko nuke, landare mikroaztarnekin, almidoiekin, esakit nun daukaten. Eskerrixago izango da erakusten balin badez bestela. Hau da. Hemen almidoiak, almidoiak azken finean aldearen barruan daude, eta almidoiak eta fermentazioaren ondorioz nolabait kalte batzuk izaten dituzte, ez? Eta kalte horiek identifikatu litzazkezu. Eta zerealetan ere egiten duzuenen malteatzen dituzunen aleak, zerealen alearen estrukturan ere aldaketa batzu daude. Adibidez, zelula batzuen paretak finak jartzen dira, bihurtzen dira. Eta hori fermentazio identifikatzeko kriterio bezala erabiltzen da. Baina hori da, duela bilabeteko gauzak, azken finean ikerlariok aigea saiatzen horrelako gauzak nola identifikatzen aurkitzen, ez? Kriterioak bilatzen. Esan duzunez, zeramika ez egoela, gero bai erreza da, zeramika dagoenean az. Bai, baina Natufiarren kasuan, eta hori gainera autore Brian Hayden horrek esaten du, eta komentatu nahi nuen, baina astu zait. Hemen, esaki daukadan beste argazki bat, hobegoa. Ez. Daude, Natufiar garaian mortero hauek, almerize hauek ez dira,
tamaina honekoak dira, baina badaude batzuk dira igual metro batekoak edo. Eta gainera, azkeneko ikerketa batean egiten zuten almidoiak, paretako almidoiak ikertu, eta, bueno, esaten zen fermentazio bat zegoela, ez dago oso argi, batzuk baietz esaten dute bestek ezetz, eta pixkat dago zintzilika, baina posible da, egia esan fermentazio bat da oso simple da, eta gaina ekialde hurbilan gehiago, ze beroa egiten du. Orduan, fermentazioak nik usteet bat zeudela. Eta ogiarekin de hortxe gabiltza. Zer ezakigu fermentatutako masa horea zeukaten edo. Orduan, dauda azken finen, pausoz pauso goaz. Azken finen gauza asko ezakizkigu oraindik. Eta askotan, testu liburutan edo esaten dira gauzak muy a la ligera. Igualtan egiten zuten garagardoa edo egiten zuten, baina egia esan frogak ondo aurkitzea zaila da. Eta gutxik ematen dituzte frogargiak, orduan hortan inbar deu lana. Eskerrik asko.